presoak borrokan! Guk ere bai! Presoak borrokan! Guk ere bai! Presoak borrokan! Guk ere bai! Hogeita zazpi egun goze greban jasan ezina den egoera bati erantzuteko. Hogeita zazpi egun jada gogorrak diren bizi baldintzak are gogorragoak bilakatuz. Sevilla bi espetxeko zuzendaritzak zigortzea bertzerik ez du helburu eta jarrera aldatzeko zantzurik ez du agertu. Hogeita zazpi egun hauek Espainiako estatuak espetxe politikoarekiko duen jarrera argi eta garbi utzi dute. Bakearen eta elkarbizitzaren alde egindako apustuak Espainiako gobernuaren oposizioa du. Sevilla bi espetxeko euskal presoen egoerak giza eskubideen urraketa eta sufrimendua sortzea ditu helburu. Arduragabekeriaz bakeari eta konponbideari ihes egiten dietenek sortutako egoera da. A la sociedad, a los agentes políticos, sindicales y sociales les pedimos, os pedimos un esfuerzo imprescindible, tomar conciencia de la situación que enfrentamos. Porque esta situación es responsabilidad de todos y todas. Guzion lanari esker lortuko dugu Sevilla biko egoerarekin amaitzea eta mendekuan oinarritutako salbuespenezko espetxe politikarekin amaitzea. Euskal presoa! Euskal presoa!